Hirugarren ebaluazioan egingo duzuen proiektua aurkeztuko dut bideo honetan. Moodleen azaltzen den bezala dago dokumento bat, esatzen duna hirugarren ebaluazioko proiektua. Koldo Mitxelen Institutoan erabaki omen dute anagrama berri bat bilatzea ikastetxeko komunikazioak berritzeko. Eta horregatik, matematikan aprobetxatuz geometria emango dugula ebaluazionetan, saiatuko gara proiektu hori aurrera eramaten. Talde bakoitzak egin beharko du kartulina batean eta kartulinaz egoki iruditzen zaion anagrama. Ikastetxearekin eta geometriarekin zerikusia duena. Izan behar du talde bakoitzak bat. Baldintzak aurrera eramateko proiektua. Gero komentatuko du kartulina zergatik esaten du horrela. Baldintzak aurrera eramateko proiektua, geometriako lauki zuzenak, hirukiak eta zirkuluak erabiliko dira bakar-bakarrik. Lauki zuzenaren ordez, lauki bat erabiltzea noski balio du, eta hirukiak, askotako hirukiak daude, orduan nahi duzuten hiruki bat. Hirukiak, bat baino gehiago izan daiteke. Hemen zearen hasieran, enkabezado honetan, ni sartu dut, nik egingo deten proposamen bat, ez dakit niriak irabaziko duen edo ez. Baldintzak. Talde bakoitzaren lana antolatzeko dokumento bat betetzen joan behar duzue. Lehenbizi sortu behar duzute karpeta bat, taldekide guztiekin eta irakaslearekin konpartitua. Hor jartzen du ze izenakoa izan behar duen. Badago hainbeste metodo bat, probatuko duguna klasean eta agian ondo funtzionatzen badu horrela egingo dugu, izango dela taldeko unitateetan sortzea, baina bestela betiko moduan. Ondoren, gorde konpartitutako karpeta horretan dokumentuaren kopia bat, hor zegoen lotura bat, hemen dago lotura bat, dokumento batera, gero ikusiko dugu zein den dokumentua, eta dokumentu horretara eraman behar dugu. Gero, entregatu behar da, ebaluazio hau aprobatzeko, edo ebaluazioaren proiektuari dagokion zatia aprobatzeko. Kartulina anagramarekin. Ez du izan behar marrazki bat, izan behar du kartulina batean kartulinak pegatuta, edo gutxienez koloretako papera. Eta ertzak beltzez marraztuta. Ez baduzute ikusten beltzez egokia, ez marraztu ezarrekin, baino gehienez rotuladore beltza erabili. Ezin da koloretako rotulagailuak erabili. Dokumento txuri batean anagrama hori txikian duen horria, enkabezado moduan jarrita. Nik jarri dut adibide bezala hementxe bertan. Urrengo orrialdea, ez marrazkia sartu dut, baina hori da enkabezado, zuek entregatu behar duzutena da horri txuri bat horrekin, enkabezado horrekin. Anagrama kasu honetan ordenagailuz egina izan behar du ez kartulinaz, baina entregatuko den kartulinaren berdina, baina eskalan egina. Horria konpartitutako karpetan egon behar du. Aurkezpen bat, non esplikatzen den irudiaren zergatiak. Aurkezpen bat izango da beti bezala, proiektu bakoitzaren bukaera bezala, eta aurkezpen horrek eduki behar du hori, esplikazio bat, zergatik aukeratu duzuten irudi hori, zer ikusi daukan institutoarekin, anagraman erabili dezuten kartulinaren azalera, eta zenbat diru kostatu zaizuen, eta anagramaren perimetroa ere bai. Gero, kalkulu horri bat ere aurkeztu behar duzute, diru kontuen azalerak eta perimetroa kalkulatu guztiekin. Kalkulu guztiekin. Gero, egunerokoa, gero esplikatuko dizu zer diren gauza guzti hauek, eta azken batean, hori ez. Konpartitutako karpeta bat, beti bezala, irakaslearekin, horri txuri bat anagramarekin, eta kartulina batean nahi duzuten neurriko anagrama eginda. Kartulina zatiekin eginda. Gero esango dut ze baloratuko den.
beti bezala, talde lana, taldeko partaide bakoitzak aportatu duena egunerokoa, eguneko 20. Gero taldeko konpromisoen betetze maila eguneko 20. Egin den lana entregatu behar diren 4 gauzak ondo burutzeko, anagrama kartulinan eguneko 15, dokumento txuri ordenagailuz egindako anagramarekin eguneko 15, aurkezpen bat konpartitutako karpetan eguneko 15 eta kalkulorria eguneko 15. Eta noiz bukatu behar da, maiatzaren 14. Eta hau izango da noski aurkezpenak egiteko eguna. Segurazki denbora emango du klase batean talde guztiak egiteko. Bueno, joango naiz orain, hemen utzi ditudan lotura batzuetara. Adibidez, kartulinarena. Kartulinaren loturara baldin badinigua, aterako zaigu horri hau. Bueno, hemen esaten du, kartulinak. Talde bakoitzak bere kartulinak eskuratu behar ditu. Hau da, irakasleak ez du ezer emango. Bai, liburutegietan, paperdendetan eta bazarretan saltzen dituzte, eta oso merkeak dira, Eta nahi baduzute, gaurko txutxetan gastatu beharrian dirua, erosten duzute gaur kartulina bat. Koloreta desberdinetako kartulinak behar dituzue, baina gehienez kartulina oso bat besterik ez dezute beharko, eta koloretako kartulinen zatiak nahikoa dituzute. Orduan, zer egingo duzute? Bueno, bakoitzak erosiko du, talde bakoitza pare bat kartulina edo, eta gero kolore desberdinetakoak, eta gero talde bateri sobratzen zaion kartulina zatia, saldu egingo du, bale? Hortarako, proposatzen dizuet kartulinen salerosketa bat. Nola egin daiteke hau? Bueno, kalkulorrian, zuen kalkulorrian, irikiko duzute horri bat, izenarekin kartulinen salerosketa. Eta bertan jarriko dituzute kuadro batzuek, pare bat kuadro. Batian jarriko duzute, nork erosi du kartulina, zein kolorekoa da, zenbat ordaindu du, zenbateko azalera du zentimetro karratutan, hori kalkulatu beharko duzute neurtzen. Zenbat balio du zentimetro karratu bakoitzak, kalkulatu beharko duzute. Zertarako erabiliko duzue? Behar baduzute dena, jarri, fondorako edo zerbaitako. Eta sobratzen bada, jarri hemen bai. Orduan, sobratzen den guzti horiekin egingo duzute beste kuadro bat. Sobratzen dena saltzeko. Kolorea, lehen jarri duzuten koloreanena. Zenbateko azalera dago salgai, agian zuek zati bat beharko duzute, edo agian ez, agian erosi duzute, ez duzute erabiliko, orduan, zenbateko azalera dago salgai. Gero, zentimetro karratu bakoitzaren presioa zen bada, suposatzen da, erosiko duzutela hemen presio berdinean, beste kuadroko presio berdinean. Nori saldu? Jarri, 4. taldeari, 2. taldeari, 7. taldeari, zenbat zentimetro karratu saldu? Ez da dena saldu behar, zatitxo bat, beraiek bakarrik nahi badute karratu bat, 2 zentimetro karratu, 2 zentimetro karratukoa, hori saltzen diozute. Eta geroz horrekin zenbat kobratuko diozute. Kontuan izan, hau kalkulorri batian egingo dela, eta kalkulo horrietan, horriak egiten ditula bera kalkuloak, zuek formula jartzen badiozute. Bale? Bueno, hori kalkulo horri alde batetik. Zegoela hemen kartulinarena, kartulina kontrolatzeko zer egingo dugun. Bueno, beste dokumento badago hemen, dela egunero egin behar duzuten lana kontrolatzeko. Sartzen gea hor, eta ateratzen zaigu horri hau. 3. ebaluazioko proiektua antolatzeko. Bueno, beti bezala, gela, taldea eta taldekideak. Badakizute taldekide bakoitzak letra baduela, orduan jarriko duzute zein den A, zein den B, zein den C, zein den D. Gaurko data, adibidez, gaur, ez dakiz eguna, nork egin behar du? Adibidez, partaideak edo bestela izena jarri, Iratik, Maialen, Paulok, nahi duzuten izena jarri.
Zer egin behar du? Pues hemen idatzi. Erosi behar du kartulina bat. Edo karpeta, sortu behar du karpeta eta irakaslarekin eta gurekin konpartitu edo. Noizko egin behar du, zue jarri jozute noizko egin behar duen. Eta gero, egun horretan, konprobatu behar duzute abere egin duen edo ez. Hemen jarriko duzute bai edo ez. Horrela daukazute, pila bat betetzeko. Pare bat horri dauzkazute horrela betetzeko. Eta bukaeran dago beste gauza bat, dela proposatutako ideiak. Hau da. Apartaideari okurritu zaio borobila handi bat egitea, barruan triangelu bat, gero karratu bat izkinean, gero ez dakize koloreakin jarri, egin dezala hemen. Bale? Nola egiten da? Biera daude hau egiteko. Nahi baduzute, jartzen jozute txertatu eta marrazkia, eta marrazki honekin egin daitezke, oinat salduko da, hemen irudiak, karratuak, eta bar. Bale, formak, nahi dituzuten formak, baino gogoratu bakarrik erabili daitezkela irukiak, baino forma desberdinetakoa daude, lauki luzeak eta zirkuluak. Bale, zirkulo gehiago daude, baino, zuek ikusi. Eta bestela, eta gero beti gogoratu gorde eta itxi eman behar dela. Bale? Eta bestela dago bestera bat dela GeoGebraren bidez. Emango jo gorde eta itxi, bestela ez da joaten. Eta GeoGebraren bidez, sartuko gea gure driven. Eta emango jogu berria, eta berria honetan emango digu aukera, sartzen bada, GeoGebrako irudiak egiteko. Hemen gehiago emango jogu, gehiago honetan, hauetako bat, izango da GeoGebra. Bale? Emango jozute GeoGebrari, kasu hau partekatuta dago, eta zuek ere egin dezakezute, sortu eta partekatu, eta hola taldekidekin egin dezakezute, bale? Eta hola ikusten dute bestiak zer egin duten. Hemen GeoGebran egiteko klasean hobeto esplikatuko da, baina pixka bat erakutzeko dizuen nola den. Ere bai gero bukaeran gorde egin behar da. Eta bestela aukeratu marrazki guztia Ctrl C eta eraman beste nun batera Ctrl V berekin. Hau mantxo dijoa, klasean esplikatuko dugu hau. Orduan egunerokoa egiteko esan dugu, eta bukaeran egunerokoaren ondoren daukazute bakoitzak daukazute horri bat marrazkiak egiteko. A partaidearen proposamena, B partaidearena, C partaidearena eta D partaidearena. Itzuliko gea hasierako dokumentora, hirugarren ebaluazioko proiektua esaten duen dokumentora. Kargatu zaigu dokumentua, hasierako dokumentua, gogoratu hemen zegoela dokumentua eta gorago zegoela kartulinaren asuntoa. Ikusiko dugu aber bukaera, kargatzen zaigun. Hemen dokumentua, ikusten duzute hor daude bi loturak, zer entregatu behar den, zer entregatu behar den hemen, zer baloratuko den, bakoitza bere portzentaiarekin, eta bukaeran dagoena da bi irudiak, bat egina GeoGebrakin eta bestia egina Googleko irudiekin. Dira nere marrazkiarenak, ez da hau egin behar noski. Oso antzekoak dira, nahi duzuten bezala, igual